www.radiovocea.info. Una huelga en la que vamos a pelear por tres reivindicaciones: la defensa de un sistema digno de pensiones, combatir la precariedad y recuperar los derechos sociales. Creemos que hay elementos más que de sobra para hacer esta huelga general, puesto que vivimos en una sociedad cada vez más empobrecida, cada vez con una mayor desigualdad, con una siniestralidad laboral mayor y con una mayor brecha de género. Estamos convencidos y convencidas de que la movilización es el camino. Y para eso es importante que sumemos fuerzas, sindicatos, agentes sociales y movimientos de pensionistas. Creemos que una sociedad movilizada, una sociedad concienciada y una sociedad crítica es una sociedad mejor y es el mejor antídoto para luchar contra el fascismo. Por eso, nuestra acción es la solidaridad, el trabajo en común, la movilización y la defensa de los derechos sociales. Egun hauetan entzuten ari gara Nafarroako kapitalak, patronalak eta enpresariek eskatzen dituzten neurriak beraien interesen aldekoak direla. Adibide bat jartzeagatik aipatu behar dugu patronalak egin duen eskaera zehatza eta gobernuari eskatu dio enpresarien patrimonioaren inguruko zerga ezabatzea. Eta PSN, Geroa Bai eta Podemosen gobernuak alako eskakizunari baiezkoa eman dio. Eta horren ondorioz parlamentura proposamen bat bideratu dio. Eta guretzat hau onartezina da. Guretzat guztion aurkako eraso baten aurrean gaude. Eta greba orokor honekin, kapitalismoaren logika honekin amaitu behar dugu, amaitu nahi dugu, eta argi esaten dugu, logika hau ez dugu onartzen. Langilok sortzen dugun aberastasuna modu justu batean banatu behar da, eta gehiengo sozialak dituen beharrei erantzun behar diegula. Eta honetarako aldaketa politiko eta soziala ezinbestekoa da. Eta honetarako aurrekontuak eta fiskalitatea ezinbestekoak izango dira. Guretzat gizarte demokratiko batean aurrekontuen osaketan parte hartzeko eskubidea izan beharko genuke. Duintasunean eta eskubideetan oinarritutako herri batek aurrekontu sozialak izan beharko lituzke eta hau guztia erabakitzeko burujabeak izan beharko ginateke. Beraz, gurautua zein den argi dago, aurrekontu parte hartzaile sozialak eta burujabeak. Honengatik guztiagatik datorren asteartean, abenduaren 17an, goizeko 10etan antolatuko dugun ekitaldian eta osteko manifestazioan parte hartzera gonbidatu nahi ditugu Nafarroako langile guztiok eta Nafarroako gizartea. Gure ustez, borrokatzeak merezi du, eta honen bitartez, prekarizazioari aurre egingo diogu lan, pentsio eta bizi duinaren alde. Urtarrilaren 30ean Nafarroa geldituko da, ez dugu inolako zalantzarik, lortuko dugu.